Eibarko baso bizi taldeak sortu zen bere iturria izango genuke pinuaren banda marroi gaixotasunatik dator. Pinua gaixotu zenetik, ikusi genduen pinua ordezkatzen ari zela eukaliptoarekin, beraz eibartar batzuk bildu ginen horren aurrean zerbait egiteko. Guk taldean hainbat lerro desberdin ditugu. Lurjabeekin hitz egin eta beste alternatiba batzuk erakutziz, kustodiak eskainiz eta eskoletara hezkuntza gisa gure proposamenak aurkeztea. Guk egin genduna hau guztia lantzeko proiektu bat sortu Erasmus Plus egitasmoaren barruan, laugarren mailako DBH-ko laugarren mailako 8 ikasle aukeratu genituen eta 8 ikasle horiek 2 irakasleekin batera edatzeko saioetan, 10 saiotan landu egiten dugu edo egin izan dugu proiektua. Eta aldi berean, Europako beste herrialdetako ikasleek egiten dute gauza bera, euren herrialdean, euren ikastetxean. Eta gero bukatzeko egiten duguna da elkartruke bat. 3 elkartruke guztira, bat Italiarekin, beste bat Alemaniarekin, eta gero daukagu 3. elkartrukea izango dela Poloniarekin. Niri bultzatu zidana parte hartzerako proiektu honetan, nire ingurumenean pasatzen diren arazoak ez garala konturatzen, eta pixkat aztertzerakoan esaten duzu, igual hause aldugu aldatu, eta ere ikustea beste toki batzuetan dauzen arazoak, eta beraiek zen lan bizitzen duten. Guk ginen herria San Benedetto del Tronto deitzen zen eta irtera batzuk ingen itxun, dana pixkat ezagutzeko eta beraik zituzten arazoak edo komentau zituzten, hemengo arazoakin konparatzeko. Guk material didaktikoa eskaintzen dugu, irteetan laguntza eskaintzen dugu, eta baita ere laguntzen dugu lantzen gure basoetan dagoen problematikari emateko irtenbide bat. Gure apostua bertako basoaren alde izango da. Neri gehien gustokaten proiektu honetatik da azkenean bizigun esperientzia, beste herrialde batera jutiak edo hori edozeinek ez daka hori bizitzeko aukera. Izan da, esperientzia oso politxaz azkenean ikusi dugu beste toki batzuetan arazo hori zelan konpontzen dute eta gure partitik ere zuhaitzak landatzea laguntzen dau pixka gehiago. Batez ere ikasleekin begiratzen dugunean, benetan ikustia zer daukagun aurrian. Egia da gauzak ezin direla goizetik gauera konpondu, baina bai gutxienez kontzientzia bat sortu. Denok gaur egunean ikusten ditugu gazteak mobilekin, oso artifizializatuta, eta bideratu ditugu pixka bat gure ondoan dakagun eta bizi garen toki ontara, naturara. Eta horrek zerbait zabaltzen du ikasleengan.